Bale, nahi Hernaniko merkataritza bulegoan esan zidaten hau existitze zala eta lagunduko ziala piloan ere gestiotan. Nik nire kasuna adibidez, jarduera ekonomiko hau jartzia planteatu nun momentun manexek beak esan zian olako kurso hau existitza ezala eta nola beti dauden gauza asko pixkat eskapatzen zaizkigunak, oso interesantia ikusten duen kurso ontara gertuatzea. Bale, kurso hau gomendatzen dut pilo bat, nahi behintzat lagundu dialako nire gestioak eta nola planteatu beste ikuspuntu batetik behidatzea, eta jakitea nire gestoriak adibidez egiten duen eta nola entregatu behar dizkioten gauzak, eta niri asko lagundu ditu. Nik gomendatuko nioke, basikamente, negozio bat edo olako ideia bat martxan jarri nahi duen eozeini, esan dutena, beti ongoa zoze ulertze ez dezuna eta gaine hemengo tutoreak eozertako prest daude, eozertan laguntzeko prest, así que nik eozeini gomendatuko nioke.